aurten, 8. urtez, Bergarako Mizpirualde egoitzara, auzolande gixakitera etorri dira hainbat gazte, 15 gazte, hain justu be, eta 4 begirale, eta bertako egoiliarrak dinamizaikin dabitz egunotan, eta geuk, esperientzia hori gertutik ezagutzeko aukeria eukiko dugu. Bueno, miren, zeu 20 urteko usurbildarra zara, ze moduz auzolandegi honeikan? Ondo, guztua. Lehenengo aldia etortzen naizela eta oso guztua ingo zeintzat bai. Zarrekin eta erlazioa mantenduko deu eta oso guztua. Zerk bultzatu zintuen ona etortzea? Bueno, komentatu ziaten, lana egin nahi nuen auzolandegi baten, eta egia esan hasieran ez nekin asko zertzen. Orduan, informatu nintzen, eta animatu nintzen, pixka bat esperientzia berri bat bizitzea. Eta pila gustatu zait, bai. Zelakoa da hemengo egun bat zeuena hemengo egoiliarrakin batera? Goizen etortzegea 10etan, eta behaiekin aurrena jutegea bakoitza, planta bakoitza dakau, eta egotegea behaiekin, zein nahi duen, kartetan jolastu batzuk, beste batzuk okerrexio daude, orduan konversazioa emateakin bakarrik guztu egotea behaiek. Eta gero emateik ditugu mezeta, 11 eta herritan edo mezeta ekartzen ditugu, eta gero mezetatik jaso eta bazkaltzea eraman. Eta hoxe da goizetako lana. Eta hemen arratzaldian adibidez ontsen astiar, txapel tiroketa aktibidade batzuk, ez da? Hemen astero egiten dituzten aktibidade horrek, oingo egunetan zeuekin, ez da? Bai, asteazkenetan da ostiraretan iteitu eta lehengo asteen egin genituen boloak jaurtik egin genituen, eta gaur txapel jaurtiketa da gau. Orduan, guztua, hauek par pixkat diteu eta ikustiakin bakarrikan pozik egote hauek, bai. Zerutzako zelako esperientzia da biltzaten, ez dakit, horren beste egun, nagusisekin egoten, euren egunerokotasun hori ezagutzen, zertan lagundu doztezu zeuk? Bai, nik uste, nik hasieran ez nekan, ez dakit ikuspegi hori, ez da, ni etorri nintzen lehenengo egunen da pixkat inpaktatu zian batzuk silan zeudela, bestea batzuk alzheimerrakin, eta holako gauza, baino, geho pixkanaka ezagutzen junda, oso politia izan da, bai, ikustea denak azkenen berdina gehala, ez da, eta nahiz da silan egon edo zutik alzheimerrekin egon bakaula behekin elkarrolan bat sortzea. Eta euren gandik zer jaso dozu? Maitasun asko, bai, beti kariño emateko prest, beti laguntzeko prest, eo zer dela, eta Espainiak pintatu izkiate gaur, azkazalake bai, oso politia. Eta zeu, zabitze gizarte arloko ikasketa batzuk iten, beste barik etorri zara ona? Hasi berdet datorren urten, gizarte integrazioa, inberdet, eta hortikan, arlo hortatik jo nahi dut. Komentau dugu, hemen 15 gazte zauzaia, leku diferentzetakoak, nondik etorriako gaztiak zauzai? Madridetik etorri dira, Valentziatik, Murziatik, Euskal Herriko 5 bat bazkau baita ere, baina Bilbokoak, Gasteizekoak, Azkoitiarrak, Donostiarrak, diferente behien arten de, eta bestiak Sevillakoak edo, ez dakit nungo dira, Andaluzikoak. Kanariasekon batzuk edo. Tenerifekoa dago baita ere, eta holaxe, dana ingurukoak, bai. Orduan, errepikatzeko moduko esperientzia? Ni guztua errepikatuko nuke, bai, oso guztua. Egitan, 15 egun izan dira, oraindik ez dira bukatu, baina pasazaizkit 6 Eso es auzolandegia, como mola, se merece una hora. Otra hora. Lorea, zeu zabitz hemen dinamizatzailea zara, zer moduz ikusten dituzu bertako egoiliarrak, oin, aste honetan, auzolandegiko gaztien bisita honekin? Bai, oso pozik daude, primeran, giro paregabea dago hemen, aste hauetan zehar, sortu den giroa hori da, pasada bat da, bai, azkenean gazteak pozik daude, beraiekin, egoiliarrek be bai, eta gazteak orain pen handiarekin daude, ja bakarrik 2 egun behar dira hemen, ja, hasi dira hori, penarekin. Baina okarrez baldu manau, gerora be bai, mantentzen daue erlazioak, ez da? Bai, batzu bai. Ondiokan, oin dela 2 urtekoekin edo 3 urtekoekin harremanetan egoten dira batzuk, bai. Bai, eskutitzen bidez, edo telefonoen bitartez, edo bai. Beti aberasgarria esaten da, gazteek beti hori, giro paregabea jartzen dute hemen. Desberdina da, jente desberdina, ez? Azkenean bizita, bai, ondo daude, baina azkenean hau gauza guztiz desberdina da, eta bai.
Eta iken diozue, bueno, adibidez ontsen ez da, txapelan jaurtiketan joku honek, eta holako gauzak iken diozue zeuen. Bai, adibidez, joan zen astean, uki genuen ze izan zen, boluak, egin genituen hemen bai, eta bueno, oso gustora goten dira hemen txe, bai. Azkenean jolasten eta ze batzutan diana, toka eta rana, bueno, bai, bingoak, bai, bueno, denetarik egiten dugu hemen. Elisabete, bueno, ze moduz, egun honetan Gaztian laguntasuna dakotzu hemen, ze moduz? Da, batzuk euskalduna dira eta beste batzuk erdeldunak. Baina igual zertzega, arreglatzega, bai. Eta zer inozuzuk eurekin? Barriketan. Barriketan? Besteik ez ebezamen, zaitzik esan zosten egun baten kantau eroin zebela, inzinuela. Eta preguntan dutzen da bai aurreteko hartzaldian, da ni aurreteko hartzaldian, etorri jatan loibia, neure loibia eta ama, bizitzatzera eta arekin ibili nintzen, da ez nintzen enterau, ze kantau zebenik eta zein zebenipe. Bueno, baina alde batetik bisitak, bestatik pebaita. Ez, baina asko kezautzen hau. Bai, Bai, hemen danok kuadrilan egotega, telebizioa begirata, da etortzen die eta erak kontuak esateko gogu eukitzen da betan, era nungua dien da. Beitu. Idoia, bueno, zeu koordinatzaileetako bat zara, ze moduz doi esperientzia hau? Ba, oso ondo, nire lehenengo aldia baita etortzen naizela begirale bezala, eta oso ondo, primeran. Bai, jendeak inda oso guztua, oso ondo. Zeu, gizarte zitzaia zara? Bai, gizarte zitzaia ikasi nuen, bai. Eta nola antolatzen di holako auzolandegi batzuk? Ba, berez Eusko Jaurlaritza zehatzeitu antolatzeitu, eta behaien web horri jartzeue, eta jendea apuntatu itea. Espainia guztiko jendea etorria. Bai. Hori da guztira, 15 gazte uste dauzela, ez da? 15 gazte eta 4 begirale gaude, bai. Bai. Eta, bueno, ona, Bergarara, etorri diala purtsu bat, hemen, hemengo bertako egoiliarrekin eguntxo batzu pasauaz, eta ze pentsak izatzu zeuri olako esperientzia bizitzeko aukeria eukitea gaztiek? Oso ondo, nik enekin gauza hauek iteztiala, edo nola apuntatu gauza haueta, eta ikusi nuen, esan nun joke pena, nik ingo nuke baita. Miren, zeuk tia bat dakotzu hemen Misfirualden, ze pentsak izatzu Gaztiak ona etortzia, holako auzolandegi batzuk bertan ikia? Oso ondo pentsatzen jat, porque mentalizauta ella gentia Gaztia, zeda honera diakin, eta ondo pentsatzen jat. Da erendako esperientzia pentsatzen jadala. Gaztiak, nagusixengandik ikasteko esperientzia, eta gero nagusixak gaztiengandik bebaita, ez da hartu emun hori? Horixe esaten dut, osea, Gaztiak hartzen dabe eradeian esperientzia eta hemen da ona, posik ikusten daue zehose diferentia.